Kaixo lagunak, gaurkoan koloretako munstruaren ipuina kontatzera etorri naiz. Ezagutu nahi? Zabalduko dugu orduan. Koloretako munstrua. Hau da koloretako munstrua. Gaur, arraro samarrez natu da, nahaztuta. Egia esan, ez daki zer gertatzen zaion. Berriro ere bazterrak nahazten ibili alzara. Ez duzu inoiz ikasiko. Emozioekin nahasi egin zara. Horrela, denak nahaztuta ez dut ongi funtzionatzen. Emozio bakoitza bereizi eta bere ontzian gorde beharko zenuke. Nahi baduzu, dena antolatzen lagunduko dizut. Alaitasuna kutsakorra da. Eguzkiek bezala distira egiten du, eta izarrek bezala dirdir egiten du. Pozik zaudenean, barre egiten duzu, salto egiten duzu, dantza egiten duzu, jolasan ibiltzen zara. Eta besteak ere pozik ikusi nahi dituzu. Tristurak beti sentiarazten dizu zerbaiten utzunea. Itsasoa bezain leuna da. Egun euritsuak bezain gozoa. Triste zaudenean, eskutatu egiten zara, eta bakarrik egon nahi duzu. Eta ez duzu ezer egiteko gogorik. Amorrua sua bezala da, gorri eta anker. Erre egiten du, eta zaila da itzaltzen. Haserre zaudenean, bidegabekeria bat egin dela sentitzen duzu, eta errua gainerakoei bota nahi diezu. Koldarra da beldurra. Eskutatu egiten da, eta ihes egiten du, lapur batek ilunpean bezala. Beldur zarenean, txike sentitzen zara, ez deus. Eta uste duzu, eskatzen zaizuna ezin izango duzula egin. Baretasuna zuhaitzak bezain lasaia da. Haizeak dantzatzen duen hostoa bezain arina. Lasai zaudenean, poliki-poliki eta sakon hartzen duzu arnasa. Bakean sentitzen zara. Hauek dira zure emozioak. Bakoitza kolore ezberdina dauka. Eta ordenatuta badaude, hobeto funtzionatzen dute. Ikusten, bakoitza bere lekuan, hobeto. Horia, alaitasuna. Urdina, tristura. Gorria, amorrua. Beltza, beldurra. Berdea, lasaitasuna. Eta orain, jakin aldaiteke zer gertatzen zaizun. Ala basan, edo ez basan, zer dadila kala basan, eta atera dadila zuen etzeko egon gelan. Hurren arte!